Xabat Burtzio naiz, Tolosaldea mikroinformatika sistemak eta sareko ikaslea. Zerbait zailtasun ditut, dislexia eta TDAH egin hiperaktibitatea. Orain esnarketa bat ingo dut. Zergatik norbait betaurrekokin daukana ez zaio esaten irakurtzea betaurrekokin gabe? Zergatik bere zailtasunak onartzen dira eta nireak ez? Orain esango dezte nire laguntzen dit nire ikasketa prozesuan. Lehenengo, nire lankidei esango diot zeintzuk dira nire zailtasunak. Bigarrena, kuaderno bat erabiliko dut irakaslea esplikatzen dagoenean puntuak apuntatzeko, eta ikasleak esango dit zeintzuk importanteak dira apuntatzeko. Gero, gelan irakaslearen ondoan jarriko naiz asko despitatzen naizelako, eta bera esateko arreta jartzeko, eta bukatzeko azterketa batean niri irakaslea irakurketa bakarka egiten dit, eta ulertzen ditan galdetzen dit, eta batzutan hobetoa da azterketa hau egitea.